Ni pixka esplikatu duzue, maiatzan inmentzozketa hortatik nola sortu den prozesua, ekainean elkartu ginen, eta ekainean genituen bi asamblea informalagoak izan zena, batez importantia iruditzen guako elkar ezagutze hori burutzea, non egia denok herritarrak usuldarrak gehala, baina bai zeola hor pixka jendikapa edo izana, batez igual gaztiok gure artean gehiago ezagutzen ginela, egia dalako, adintarte maila gutxo dalako, baina batez ditu garen adieko pertsonekiko ere bai harreman horiek eta nola komunitatean nola ikusten genuen bakoitzak pertsona banakako pertsona bezala ere bai hor sustatu genuen. Zadibia, komunitate kontzeptua pertsona bat modu bezala desberdin izatea dela, eta elkar ezagutze hortan komunitate sorketa hori aldiratu zen. Eta irailaren genituen lehenengo asamblea eta horta bideratu zen batezek, geuk genuen udara, orbanan egia denoko dara bizi denura, eta irailan berriro elkartu ginean, ja izan zen gehiago, ekainan pentsatzen genuen komunitate hori, iguala pentsatzen jarraitzen genuen ikustuta, ja barnea eraldi bat sortzea bideratu genula, non barnea eraldi horrek puntu desberdinera azka, baina egia da ere bai ikusi genula prozesua orokorrean oso naturala izan da. Ez da izan batek bestea solapatu edo fundara egiten, baizik eta prozesua denok elkar sortzen fundara eta nahiko naturala izan da, eta azpimarratzeko iruditzea gula, batez horrek bai asko alderatu gulako gaur egun oan ja teoria hori dena mandeuna martxan jartzea, nahiko prozesu segitu izan dago. Irailatik nola, guztanek esan bezala prozesua gira etxasartzea atzartzen dela, baina alde positiboa ikusi berdare bai, lagundu egula komunitate horiek eta sendoa izatea, eta teoria mailoi ondoz solidatu dela, gaur egun hain egia erronka horretako indako teoria guztioi nola alderatu edo nola martxan jarri. Eta prozesuan, naturala izateaz de bai, belaunartik erronka nagusi aukio dugu, belaunartik arteko ikuspuntu horiek nola lotu, batez esan gozaren. Ze, egia gaztiok gehiago gaudela, eta egia usurbildaiko herri saltxeroa dela, eta gaztiak askotan, gauza askotan saltuta gaudela, baina adineko pertsonak indigutela izan gara bai, pixkat frenu hori jartzen lagundu eta esaten. Oso dirutitza ere bai, zuek ideia pila azkazue ezakizue, baina, ikusi berdez ere bai, guk igual beste ritmo bat dakaula, eta orduan empatia lanketa hundi bat aldiratu dugu, bai behaiek gure tokian jartzen eta beste gure behaiek tokian jartzen. Nik nire gazte ikuspuntutik esan da, asko aldiratu jatela ikustea, behaiek nazkaten behar batzuk, igual etzala beti esatezuna beno bai ikustezula, baina prozesua parte ez daudean ikustezula beste behar batzuk daudela, eta jarri bertzara, zerrikan nik dakaten behar bat eta behar dakaten ez diagoan. Eta orduan, hoi ere bai ikusi berdezen nola galotu, eta horrek asko lagundu dugu. Horretarako, guztanik esan duen zela, zabalduz kooperatibak garaziketan birenek asko lagundu dute, zatik egia behek ere bai hitza solapatzo ere eukitzea eta asamladetan bai asko lagundu duela, eta prozesuan funtsezkoak izan dira. Guk gure lanketa egiteaz bai, eta gaur egun egia da igual, gure beneko aduntze hori dugula, baina momentu batzutan behaiek horreotiak ere bai asko lagundu izan digula, beste perspektiba batek ikusten, eta beste horretako proiektuan de bai behaiek horre hondialako eta bazizkaterako oinarri batzuk eta guk, naizta beste proiektu bat izan, ari horietatik handi bai ikasin dugulako. Azpimarratu nahi bai, oso politia dela prozesu edina, baina egia ikusi dugune bai, ez dara edo zinentzako proiektua, hau da, proiektua bapi bat izanean eta egia emantzipatzeko eta etxetik atatzeko izugarrizko laguntza dela, baina kontzienteki hartu proiektua da. Edo zinentzako komunitatea lanketa bat ikia ez da, eta horrek asko lagundu puntan bat ezen. Hortako autokritika egiten. Hau da,
guk asko azpimarratu izan dugu prozesu honetan ez forzatuta ibiltzea. Bakoitzak ritmo maila desberdina daka eta komunitate batean ibilia horretik zuk banakamo pertsona bezala ez bale mazaude ondo, bestiken harremantzeko ere bai, oztopo batzuk eta dautiaia, eta horregatik hoi oso presente ukide dugu momenturo. Norbaitek esateko, bira, niko antxen hau, esan respetu bertzaia, zatik komunitate horretik banakako pertsona bezala ikusi delako, eta horregatik, esan den bezala, etxia ere bai banakako daudia, estrukturalki ere bai, esan dizut, ni etxetik ateratzen naiz, eta bizitza batekin topatik naiz. Orduan ja horrek alderatik deula. Txoke bat emate, baina ikustea jabein bizitzen gaudela, guatzela hilabete bat gutxo gara, aste santutan sartu galako, asko alderatzen. Eta etxeak horrek estrukturak alderatzen bezala eremu pribatu horiek ekitziaz, komunitarioa egia oso politia dela, baina xarma behi bat balkoiek eta ikusi sartu eta kaixoa gure esan batek, txoki bat ematela, baina eguna pozte gugurira, azkenean ja ez galako, ez dautzen galako eta ja ez galako ez dagoena bakarrik, ja zerbait egin sortu galako eta komunitatu. Egia prozesuare bai, bere gure eukitugula unetorriak, baina guain oso ilusionatuta gaudez, esan bezala, guain hartin dugun teoria guztioi, guain praktikan jartzen ari gara, eta aigean egiten da pixkat modu desberdinetan, baina nire bizitza honek esplikatu dituzten bezala, asamblea eta barne funtzionamendu komunitatea nola sortuen behar azaldu izkizan, eta nik hori esplikatu nahi nuen, prozesu nahi zonan txila bera hori. Azkenean, oain elkarrizketa asko dazkau, eta asambladan esate ditugu, zein komunikabide kontaktuan jarri behar gukin, eta orduan bertan esplikatze dugu, eta hor bitxate dugu baiezkoa, goizezkoa da, ez? Elkarrizketa hori. Gero dakau, udaletxeakin beti harremana, eta dago jendia talde bat beti udaletxeakin notena kontaktun, eta zoze baldin badago asambladan komunikatzea, eta horrela bakitzitu guztik. Eta gero dakau, beste talde badana, ostiralian dakaun inaugurazioatu, eta hortxe egia preparatzen da. Eta hori izango zen, oainkoz dakaun asambladako taldeak, eta hori pixkanaka jungo da, gehitzen. Hori da, prozesuan ikertatzen gara izan da, eukiditula hilabete banditzen hori bai beharrak ere bai aldatzen dira, eta oain txeberten dazkagun beharrakiko oso etetze egiteko, hiru talde hau da ez da. Hemen hiru hilabetea ja ez da nian hain bibilien egoera guztia, beste behar batzuk ikusiko duela. Horrek. Gero adibidez, hau sozialia izangoa, eta hori bertan baita ere beste lan gehiago eskatzen zu, orduko horre bai egia baita ere behira bakoitzak ze egingo, eta pixkanaka behar horiei. Ja, feria.